Zein usai dauka Durangoko azokak? Goizetan liburu eta diskola freskuen usaia, baina ja egun aurrera dijoala parranda eta alkola. Atzo ze ordutan erretirau zineten? Batzuk behar baino ganduxago. Durangon ze momentutan disfrutatzen duzu gehiago, goizean, atxalian edo gauian? Ia, egia zan, gu disfrutatzen gara azokan, goazenean, ez da? Zego gara pizkadia, gu sartuta gauz, ja, hainbat urte dara matzagu. Kontzertuetan be bai, hotzenean eta horregan. Horixe, txantxa da. Gu hemen gauz superposik, aukera dekogulako disko liburu aurkezteko, eta, bueno, azkenean ez eta oso nekatuta maitu, ba, gustora gauz, goizez, gauez, arratsaldez, eta bihar be bai. Eta, bueno, galdetu nahi diogu Iñigitoria ez sentitzen den punkitik dantzara pasatzea, eta alderantziz dantzatik gero punkira bueltatzea abese sentitzen den. Barriro ere joango nitzala ez baten, ez biden, mila bidar barriro. Uste dut, punkarraderik eta handien hain dutena nire bizitzan, izan dela bat dantzak gora joan, ez? Eta hori, gero dantzan gautik eszenario tokitara barriro abesten, txapelpunk, diska berria, eta bueno, bizitza aurrera doa, diskak aurrera doa, abestiak jaiotzen dira, diskak ere, eta bueno, hori ez da paratuko inoiz, ez nire kasuan. A ber, modus operandi, a ber, Iñakitako adrilla. Zeuen sentimentua musikalki berdina da, ero antzekoa, ze moduko sentimentua, zen notatzen dozue, zuen barruan, ensaio bat egiten dozuenean, edo konzertu horrek lehengoko konzertuak ematen dozuenean. Sentimentua, ondala urte askotako berdina da, antzekoa, zen olakoa da. Bueno, aurreko galderari erantzun da, esango nuke ni sentitzen dudana gaur egun ezberdina dela. Hau da, gu hasi berriak ginenean, sentsazio batzuk genituen, gazteak ginen, ez da beste modu batera jokatzen genuen. Gaur egun, 25 urte eta gero, helduagoak gara, nagusiagoak, nagusitu gara gu eta nagusikutu da euskal musika baita ere. Eta, bueno, sentitzen dudana da, ni nire ustez zaharragoa naiz, baina sentitzen dut eta irrika hori daukat, hasierako irrika hori aurrera jarraitzeko eta proiektu honekin aurrera jotzeko etengabe. Beraz, gora modus operandi. Zuek uste duzue teknologia berriek jango luketela etorkizun hurbilean edo etorkizunean bai liburuak, bai diskak, hau da, e-bookak eta MP3ak eta lakoak, ea gaur egungo euskarriak desagertaraziko duten. Teknologia berriak, oso galdera ona, musikari izan da batez ere ez. Beira, ni ja nola nahiko veterano naizen, ezagutu dut viniloa, ezagutu dut kasetea, ezagutu nuen minidiska eta holako invento arraroak, orain ezagutu dugu azken urtetan CD-a, gero etorri da internet. Orduan, teknologia zertarako, teknologia azkenian bitarte bat da, ez? Eta inporta duena da, horatzean dagoen kantua, horatzean dagoen edukia, ez? Orduan, nik uste teknologiak, espero du bentsat, ez gaitula jango, ez? Importantea da, teknologia horren bitartez, zer dagoen, zer lortzen dan, eta gero, izatea vinilo bat, izatea CD bat, edo izatea Spotify, azkenian ez da importante, azkenian bitarte bat da, ez? Zurain, hegoaldean bizi zara, baina iparraldekoa zara berez. Hegoaldeko parrandak, iparraldekoak baina hobeak aldira. Iparraldeko martxa dudaik ez, ni Laponian egon nintzen eta ez. Niri gustoko tonalde erdia eta gu Nafarroan bizi gara eta hor Zangotza, Tafallan eta Iruñan dauden giroak eta izugarri gustoko ditut. Utziko zenuke erretxea Durango azokan? Ba, erretzen usteko ingo nukena da ez hasi. Eta galdera, ez dakit, ahotsik gabe ez geratzeko zer egiten duzu? Ez dakigu. Ez dakit nola esan, baina bakotxa ezberdinak dira. Gorputza ezberdinak ditugu orduan. Norbaitenako balio duena, igual beste norbaitako ez du balio. Baina, nire ganezake loa. Lo egitea. Eta ondo lo egitea, ordu nahikoak, desente, hori dela sekretua handiena nire ustez. Bada ere bai, bakotzaren gorputza zaintzea, gure instrumentua data. Baita. Zaindu. Zaindu.